Aurreko astean Boltainan egonaldia egin eta astebukaera libre izan ostean gaur itzuli da entrenamenduetara Reala igandeko partida prestatzen hasteko. Gaurko lan saioan Kadamuroi, Fran eta Delabella gainontzekoekin batera aritu dira. Txori Castro berriz gimnasioan aritu da errekuperazio lan egiten eta zaila izango du astebukaerarako prest izatea. Taldeak ilusio handiarekin egingo dio aurre azken txanpari txapeldunen ligako ametsa eskura izan da. Sí, por creer, claro que el equipo lo cree. Siempre intentamos jugar para ganar y últimamente se nos estaba dando muy bien. Ahora queda lo más difícil, que es aguantar la cuarta posición o los puertos de Europa y ojalá. Carlos Velak ez du bere etorkizunari buruz ezer argitu izan nahi, orain gauza garrantzitsuagoak daudela argudiatuz. No, porque no sé, creo que no es momento de preocuparse. Hay cosas más importantes como pelear por la Champions, por Europa, que estar pensando en los que van a estar o no van a estar. Bestalde, gaur goizean aurkeztu dute nazioarteko gazteen txapelketa. Martxoaren 29an hasiko da eta apirilaren 1 amaitu. Finala Euskal Telebistak eskainiko du.